Kaixo artistak, ona gatoz Rewind 2023 zuei kontatzera zelakoa izan den urte hau, babitu hasteko, aurreko urtearekin konparatuz, begiratu aurreko bideoan, aurreko Rewinden, 110 harpidedun nituen, eta orain, 1307 harpidedun daude. Beraz oso urte aberatsa izan da, oso arrakastatsua, oso azetuta sentitzen naiz, egindako gauzekin. Beraz, ze egin dugu urte honetan? Ze gauza atera dira kanalean? Beno, adibidez, trailer dut. Hortxe trailer horretan azaltzen kanal honetan zer dago eta guzti. Eta badirudi nahiko gustatu zaizuela, pertsona batzuk ikusi zen dutelako, oso ondo. Gero zer gehiago, honekin batera. Bideo arrakastatsu batzuk egon dira. Batez ere, estatistiketan ikusten direnak, batez ere, hemen bideoi begira, oposaketetakoak. Maizu handeinu eta zitzaile batzuei bideo hauekin, erreprodukzio zerrenda batean daudenak, OP 2023 maizu manaiztrak, nahiko lagundu diet, haiek esandakoa, eta hauekin batera, gero beste batzuk, letrena, muskerraken egindako ekintzak, eta hori guzti hori non dago. Hori, erreprodukzio zerrendetan ikusten dira. Gero, abenduan zehar urteari amaiera eman diot, ezaera zahar batzuk igota, batez ere oraintxe azaro eta abendukoak batzuk falta zaizkit igotzeko, baina nire asmoa da pilo bat igotzea. Gainera, euskeraz eta gaztelaniaz daude, orduan horrela batzuk ikusi alizateko. Bintza, adibide bat. Nire ustez adibide polit bat, justu orain botakoa, ezta? Abenduko eguna argitu orduko iluna, que para cuando amanece oscurece, ezta? Eta beste batzuk, nahiko dinamikoa da eta ikusten da. Ez hau bakarrik. Gero hauekin batera, esan dako erreprodukzio zerrenda, hemen duzue. Zein da, oposaketena, hemen, OP 2023 eskuntza, nahiko material sortu dut, eta pilo bat interesatu zaizue, urrengo oposaketei begira gauza batzuk errepikatu egingo dira. Horrekin batera zein gehiago, negutegi proiektua, Pokemon proiektua, gero zer gehiago, igarkizun gehiago, igo ditut, behitu zenbat igarkizun dauden, ja 53 igarkizun daude, eta ikusi makusi, mebai, ez dakit du nigo hementxe, 45 bideo daude prest, beraz nahikotxo eduki egonda. Baina, bukatzeko, gustatuko litzaidoke esatea, zeintzuk izan diren bideorik arrakastatsuenak. Bideorik arrakastatsuenak zein izan diren, beraz hemen ikusi gehiago, hemen batzuk ikusten dira, baina nik estatistiketan nola ikusten dut, dandanak enduko dut, estatistikak ikusten ditut, hemen eduki nagusia, ikus gehiago, azken 48 ordutan, hauek dira, horrela behitu. Azken 28 egunetan ez, nik ikusten uste dudana dela 2023an. 2023an hemen ikusten da urtarrietik ona, film laburren kontua, film laburrak oso ikusiak dira, baina gero bideoak. Eta hemen ikusten da batez ere, oposaketen bideoak, hor agertzen dira, zein arrakastatsuak izan diren, eta beste batzuk. Orduan, zeintzuk diren, edo guztiak, ez hobeto, bideoak, abeitu. Bideo nagusiak, hau izan dira, jolin ez, berriro agertzen zait, ez, horrela ikusten da. Estatistikak, 2023an,
edukia eta bideoak ikusiena. Hemen ikusi bat agertu zen, operena eta uraren zikloaren esperimentua. Beraz, ea datorren urtean zelako gauzak agertuko direnik proiektu batzuk ditut buruan, orduan jarraituko dugu eta espero dut zuontzako erabilgarri egitea. Proposamenen bat baldin baduzue, iruzkinetan jarri mesedez eta igoko ditut, esperimentu gehiago nahi dituzue, ze nahi duzue. Sort bat ere sortuko dut, zuek neri proposamenak ekartzeko. Beno, urte berri hon, eta espero dut, zuek urte zaharrari amaiera on bat emana. Atorren urtera arte...